19 urte egin ditu profesionaletan Abel Barriolak, gaur berria.euseko titularrak dioen bezala. 1988an debuta eta oroitzapena haren debutatan erea garai beretsuan egindako debuta dela. Ni 1987an hasi nintzen ez euskaldunon egunkarian eta bea profesionaletan 1988an geroztik egin duen bidea profesionala ikaragarria. Pertsonala gurerako eta gurekiko begiratuz, oraindik hobea. Beti keinu onak, inoiz keinu txarrik ez, beti gauzak egiteko prest, beti erantzuteko prest. Oso hurbileko eta oso gertuko, orain dela gutxi Twitterren idatzi dugun bezala, Euskaldunon Egunkariaren itxirarekin, bai ura eta beste hainbat kirolari. Oso gertuko, aldameneko edo mai hartan, aldamenean eserita izan genuelako, nuelako esaten ninduan, baina uste denok sentitu genuela bere beroa. Hemendik berriazale guztiei sentitu dezala Abelek ere gure beroa, oso gurea galako etxe honetan esaten dugun bezala. Noski ez gea postu bere agurrarekin, baina bai 19 urte horietan eman digun guztiarekin. Apa, Abel, animo, besarkan handi bat.